guztiei aurre egiteko ahaleginean. Eta zuen gurea burua aurkeztu nahi baduzue, anfitrioi izateko. Eta emaitzari esartzea. Euskal Autonomia kontuan eduki eta nolabait gu sentitzen dugula, ez dakigula zertan egon gara hor. El capítulo 1, sin duda, pues, uno de los más importantes, es un 4,24% del presupuesto que se destina a los gastos de... Baina atzek datziz jasotzea, guretzeko kapitulu bat galtzea izan. Bosgarren puntua, eudelen ardatzak eta jarduera egitea. Es la única mesa de trabajo común entre alcaldes y alcaldesas para responder a las necesidades. Erakundeakaren aldetik, une honetan behar den mailan egoten argiagoz landu behar dugu. Pertsonentzako politika erreal. Batzarrearen amaierara.